Google ematen du bilaketa, ematen du telefono zerbitzua, ematen du mapa zerbitzua, baina bere iturria da publizitatea. Adibide bat jartzeagatik, denda batera joan zara eta lorontziak ikusten egon zara. Eta zu egon zara denda horretan, kukiari bai esan diozu, eta lorontzi mota desberdina ikusten ari zara. Gero zoaz Googlera bilaketa bat egin eta ikusiko duzu lorontziak agertzen zaizkit emaitza batzuetan. Igual lehen ikusi ditudunak edo beste batzuk. Eta kontua da, lehenengo denda horrek jarri dizu amua, zuk eman diozu informazioa, baimendu duzu nolabait, nik interesa dut lorontzietan, eta denda horrek gogorakizuna erosi du Googleekin, jentea datorrenean nigana, Google, eta gero zurekin dagoenean, saiatu zaitez berriro saltzen hemen ikusi duena. Baina normalean ez pasabiltza paranoiko gauzak moztu, arrasto handia uzten duzu, jardun normal batekin, eta Googleek perfil bat eraikitzen du horren gainean nor garen eta zertan ibiltzen garen. Helbide baten hartuta jarri lehik eta konprobatu dezaken norberak Googleek zer dakien gutaz, alde horretatik pixkat gardenak badirela onartu behar diegu, eta euskaraz esplikatuta gainera, nahi izan ezkeo. Labur.gutaz1, gutaz2 eta gutaz3 helbide horietan gutxienez begiratu, eta akaso parametro batzuk moztu ditzakezu, uste baldin baduzu, gehiegi esaten ari zarela. Balantza bat dago. Google sortu zanean oso bilatzaile ona zan, oroar, teknikoki zegoen onena, baina gero, bilakatu zanean batez ere publizitatea saltzeko tresna bat, zalantzan jar dezakegu, ematen dizkigun emaitzak, espiritu garden batek, algoritmo garden batek ematen dituen, edo demagun, algoritmoa eta gure interesen arteko nahasketa batek, eta ez hori baino gehiago, algoritmoa, gure interesak, eta saltzaileen interesak Google diru atera ezan. Euskeraz edo katalanez ukiarren konfiguratuta bilaketa, gaztelerazko emaitzak ematen dizkigula Googleek. Eta da, nik uste dut, honekin zer ikusia daukala. Egokitasunaren gainetik, etekina ateratzeko algoritmoaren parteak, gero pisu gehiago duela. Googleek ere bere algoritmoaren gurpil eta engranaje guztiak ezagutzen ote dituen ere, ez dakigu momentu honetan. Azkar, emaitza milaka ematen dizkigu, baina milaka emaitza horietan ere noiz pasatzen gara lehenengo horritik edo lehenengo bizpahiru emaitzetatik, ezta? Bilaketa kontziente batek eskatzen du erabiltzaileen aldetik ere errepasatzea, lehenengo horria errepasatzea, eta askotan ez dugu hori egiten.